Gaurkoan, bertsolaritzaren prosodiari buruz hitz egingo dugu. Proso zer? Prosodia. Orain ere ari zara hitzak asmatzen. Ez. Esplikatu zer den? Ez dakit zer den. Orduan ez dakizu zer den. Jakin ez. Baina badakit nork esplikatuko digun. Beraz, egon lasai eta entzun. Bertsolaritzaren prosodiari buruz hitz egiteko, Ainhoa Aizpurua ikerlariarekin elkartuko gara. Berak egin baitu horri buruzko doktore tesia. Eta ikerketari buruz hitz egiteaz gain, bertsolaritzarekin duen harremanari buruz ere arituko gara. Bertsolarien prosodiari erreparatzeko bi saio gaurkoan. Bilboko bertsosaio espekulatiboa eta Gasteizko Jimmy Jazzen egindako jaialdia. Has gaitezen eta aprobetxatzu bertsolarien prosodiari erreparatzeko. Arratsalde honeta, has gaitezen hasten, gure berbak ez dira, ehun zurian beltzen, gure zirriborroak ez dira ikusten, ez dugu tramoiarik bertsoari eusten. Gure berbak ez dira, beti tente jausten, baina saiatzen dira, arrastoa uzten. Bertsolaritza eta prosodiari buruzko tesia egin du Ainhoa Aizpurua gasteiztarrak. Euskarazko bat-bateko bertsoen erritmoa, silabatzea, erritmo ereduak eta taldekatzea izenburupean. Hainbat bertsolariren kantaera aztertzeko prozesuari buruz eta ikerketaren ondorioei buruz hitz egiteko elkartu gara berarekin. Ainhoa, gasteiztar bat, Miramar Jauregian, leku berezia omen da zuretzat. Bai, gaur ere hemen ibili gara bertsolaritzaren inguruko gogoetan, eta 2017an ere hemen izan ginen bertsolarien kantaeraz eta ari ginen ikastaroa egiten, eta bai, beraz badu lotura bat eta esan nahi bat, ez? Nire ikerketari eta bizipen horiei da. Eta zergatik bertsolaritzari buruzko ikerketa bat? Maila pertsonalean, bertsolaritza asko maite duan jarduna da, asko gostatzen dut, beraekin. Eta bestetik igual ikerre eremu gisa ere, uste dut oso esanguratsu eta interesgarria izan daitekeela aztertzeko. Egin dira azterketak neurologiatik, neurozientziatik, soziolinguistikatik, soziologiatik eta hizkuntzalaritzatik ere aztertzeko oso laborategi interesgarria da, nire zuzendaritako batek esaten dituen hitzak lapurtuz. Eta zer sentitzen da doktore tesia bukatuta, aurkeztuta? Dudan ibili nintzen une batean amaitu ez amaitu, baiezkoa erabaki nuen eta bueno, fase bate ixtearen poza, berritasun horren aurrean egotearen ere bai, eskerrona ere bai, jende askori, bidea egin ahal izan dudalako eta gozatu ahal izan dudalako jende askori esker, eta bueno, inkonformismo puntu batekin, baino lasaitu ere bai, Bueno, gauza asko daude, ari asko hendik lotzeko, sakontzeko, baina bueno, ezin momentuz onarte heldu naiz. Itxiera emateko, hitzetik hortzeran bertsolaritzaren prosodiari buruz arituko gara. Zuok biok batera hasi zineten militatzen duela urte batzuk, lehenengo gazte asanbladan, gero halako eragilean, bestelako plataforman, herriko proiektu autogestionatu batean. Eta, Unai, zuk eskertzen zenuen, erritmo azkarra, geratu barik ibiltzea, lehenengo ekimen hau, gero bestelako egitasmoa, gero zikloa, gero dinamika. Eta horrek bizirik sentiarazten zintuen, konektatuta, erabilgarri. Naiz eta horren ondorioz, batzuetan, harremanak deskuidatzen zenituen, naiz eta batzuetan estresa gainezka egiten zizun eta ingurukoekin ordaintzen zenuen. Eta Mirenek aldiz, nabaritzen zuen gerota itoago zegoela. Eta duela hilabete batzuk erabaki zuen dena uztea. Horrela, egun batetik bestera. Desagertu egin zen. Urteetan zehar elkar egunero ikusi ostean. Gaur, auzoko bilerara agertu da berriz. Eta amaitu denean, ondoan bizi zareten ez gero, noranzko berberean abiatu zarete, lehen hainbestetan egin bezala.
Zenbat denbora faltan hartu zure presentzia eza. Pentsatzen nuen izango zela, akaso igual estresa. Dirudienez berriro ere, piztu zaizu interesa, itxura denez ondo joan zaizu, zure retiro burgesa. Ara borroka krestaterata, orain zetxulo dagoen, enuk esango bada zeu ere, zaudenik orain ondoen. Hilabetetan eskara ikusi, itzuli naiz norden nonden, ta galdetu bestidazu egin, ea zer moduz nagoen. Naiz ta galdera etorri zaidan lehenengoko momentuan, pentsatzen nuen besterik zela, gaur batu garen lekuan. Gabiltz hizketan borrokazeta, gabiz auzoko kontuan, baina zu miren beti bezala, zeure burua zentruan. Neure burua ez dut erabat, zentruan jarri orain dio. Baina enuen nahi beti ibili, izerdita odol jario. Zuk esan duzu ni ondo nago, miren kaixota adio. Zure eskumako begiko tikak, guztiz kontrakoa dio. Konturatu naiz zeu ere ohartu, zarela bai badut tika. Militanteak zaildu elkartzen, teoria eta praktika. Militantzian estresatua, erretan nago apika. Hobe begi bat dardarak auki, ta ez begiak itxita. Ba kontra egiten jarraituko dut, ez ematearen bakia. Nola garaitxu baten kuaderno puntako papel zatia, jartzen zuena bilera nonta, noizko zen erabakia. Gaur eskupetik pasako dizut, terapeutan zenbakia. Hemezortzi urteko bi nerabe zarete. Aurten udalak bono kulturala, produktu zein jarduera kulturaletarako dirua eskaintzen duen bonoa, lortzeko aukera eman dizue.
Aroa, egoera aprobetxatuz alden neurrian, 400 euro horiek euskal kulturan gastatu nahi dituzu. Jone, zuk ordea, ez. 400 euroko bonoa tori eta animoak gora. Ni horrasi naiz begira hau zer eta beste ura nor da. Kriba egiten ez dut galdu nahi, baina aroa denbora. Kultura ona ere badago euskaldunetik kanpora. Euskaldunetik kanpora. Gure etxera bono kultural delako hori heltzean pentsatzen duzu gauza pila bat geneuzkakela ertzean alere pentsa ezazu Jone gurea dago etxean, ta esan zeinek gastatuko du. Guk hor gastatu ezean, guk hor gastatu ezean. Nirea entzun eta itxuraz geratu zara minean. Euskal kultura beti omen dabil txikian ta ezinean. Ta guk euskara hartzen dugunok gogoan ta mingainean. Lehendik ere nahiko motxila ez aldaukagu gainean. Ez aldaukagu gainean. Baina alere gurea entzuten, ibili hoi naiz gustura, eta ez diot ikusten ona, dugunik honen itxura. Naiz eta nik hau nahiko nuken, ta zuk nahi zenuken ura, nire ustetan guztion esku, egon behar da kultura, egon behar da kultura. Ni ere ados nago horretan, ta egin naiz horren jabe, baina ez ditut nahi horren zorrotz nire aututa galbae. Entzun nahi ditut talde madrildar tandaluz bat parez pare, eta aldela epaitu eta traidore sentitu gabe, traidore sentitu gabe. Egia esan ez dut pentsatzen, berez zarenik traidora, naiza dirua bidali nahiko, duzun nik zer dakit nora.
nahi dut kontura zaitezen eta beste guztiak gerora abantail gisa saltzen dutena. Udala zuritzeko da, udala zuritzeko da. Ainhoa, bertsolaritzaren prosodiari buruzko ikerketa egin duzu, doktoretza tesia. Zer da prosodia? Prosodia, labur esan da izango litzateke hizkuntzaren musika. Hau da, ahoskera, kontsonante eta bokalekin batera osatzen duen guzti hori. Hitz egitean sortzen ditugun silaba horiek, azentu ereduak, egiten ditugun etenak, silaba horien taldekatzea, hitzena, entonazio ereduak, darabilgun, lastertasuna edo tempoa, intentsitatea, ez. Norberea hotxa ezaugarritzen duen timbrea ere bai, ez. Zer litzateke bertsolaritzaren prosodia? Bertsoen prosodia igual kantaera esan da, ez, erresago uler dezakegu zer den. Kontua da, ni behintzat hurbildu naizela bertsoetara eta bertsoen kantaerara hizkuntzatik, ez da? Eta nola aztertzen da bertsolaritzaren prosodia? Hori helburuaren araberakoa izan diteke, ez da? Nire ikerketan helburu orokorra zen, batetik hizkuntzak eta kasu honetan euskarak nola baldintzatzen duen bertsoen kantaera hori. Eta bestalde, bertsoetan hizkuntza bera nola antolatzen den, ezta? Hizkuntzaz gain, doinua eta neurria bezalako, ez? Egiturak eta eragilea gaudelako elkarreraginean, noski bertsolariaz eta testu inguruaz aparte. Eta zu nondik abiatu zinen? Batetik lanketa teoriko bat egin nuen, batez ere hizkuntzaren ritmoa, hizkuntza metrika eta musika nola lotzen diren edo lot daitezkeen, ez? Hizkuntza diferenteetan eta testu genero diferenteetan eta prosodiak, ez? Hitz lauz izan ditzaken funtzio diferenteak aztertuz eta lanketa teoriko bat egin ondoren eta horrekin batera era berean korpus azterketa bat egin dut, pixkat maila teorikoan landutako horiek, batean eta bertsoetan zer nola gauzatzen diren aztertzeko. Bertsolaritza bere osotasunean oso zabala da eta pentsatzen dut ikerketarako muga batzuk jarri beharko zenituela. Ze bertsolari edo ze bertso aztertu dituzu? Erritmora mugatu dut batetik lana eta bestetik nolabait bertsolaritza modernoaren baitan aztertu ditut 1980tik 2017 arteko bertsolari txapelketa nagusietako, finaletako irabazleen edo txapeldunen bertsoak. Orduan izan dira Xabier Ramuriza, Sebastian Lizaso, Jon Lopategi, Andoni Egaña, Maialen Lujanbio eta Ametsa Arzailuz, haiek denboran zehar irabazitako zenbait txapelketetako finaletan. Eta bertsolari bakoitzaren kantaeran zeri erreparatu diozu? Erritmoaren baitan aztertut batetik silabatzea, hitz horiek nola gauzatzen dituzten bertsolariek denboran zehar eta horri lotuta ze baliabide foniko erabiltzen dituzten neurrian sartzeko, esan nahi duten hori batetik, bestetik erritmo ereduak, erritmo patroiak, doinuari lotuta, bai eredu nagusien ezaugarriak eta bertsolariek zer nolako aldaerak gauzatzen dituzten, bertsoak kantatzean, bapatean. Eta hirugarren blokea izan da taldekatzeari dagokiona, eta hor bereziki begiratu nahi izan dut hizkuntza, metrika eta doinua nola uztartzen diren kasu bakoitzean, eta egitura horien artean zein nagusitzen den edo nola lotzen dituen aldiro bertsolari bakoitzak. Aipatu dudan moduan, ipuin honetan, testu ingurua da, hori munduko ugalkortasun tasa esponentzialki txikitu dela, errekale horren kenduta. Orduan, Uxue eta Unai zuek biok, ipuineko protagonistek legez, plana egin duzue, umea eduki gura duzuenez gero, errekale horren lagun batzuk bisitatu, eta aitzakia horrekin bertan lotan geratzeko, eta gaua aprobetxatzeko. Hau da, zuen aukera. Kontua da, errekale horren, badagoela desenteko umesaldoa, munduan ez bezala, eta oso modernoak direnez, bai biltzen direla umeak nahieran, han eta hemen eta miren da ume horietako bat. Eta
Orduan, zuek erretiratu zarete egongelara bertan egin behar duzuelako lo, eta heldu zaretenean, badago zuen sofa-kama, eta ondoko sofan, miren, hor, nini bat, irakurtzeko gazteegia, baina nolabait eskua artean liburua, eta hor, oso interesatuta eta inongo arrausirik egin gabe oraingoz. Orduan, saiatuko zarete nolabait konbentzitzen lotara joan dadin. Hau zen une gorena jakina zen klaro, aste bi justu honen zain ditugu igaro. Ta umea begira zer zabiltz akabo, atarian kalean farola bat dago. Irakurtzen ari naiz, eskuak biluzten, ta zuei besaulkian lekutxo bi usten. Eseri lasai egon, ea zerk dituzten, oitua naiz jendea biluzik ikusten. Auzo honek badauzka 11 bertuten, ni obulatzen ari naiz ziklo baten truke, eta zuk zer dauzkazu 4 edo 5 urte, dokumentala ikusi gura alzenuke. Uxue gure planean hauetzan zahartzen, suposatzen zan egon behar nun kopulatzen. Mini J.K. Rowling dago begiratzen, niri holan bekaina ere zait altxatzen. Harry Potter leiduta nora nahi atortzun, ikusi duzu xue, zuk ze plan daukozun. Wingardium Leviosa bat esan ta zer dozun, eta ia barita altxatzen diozu. Nere oekidea dagolako berde, Wingardium Leviosa esan dut xelebre. Nik azia behar dut, lodi edo me, bazpare ekarri dut izoztuta ere. Taberna batean zaudetela, telebistan ikusi duzue, pasaden astean Valentzian gertatu zen fenomeno meteorologikoa, hotz dana dela eta oraindik ere laguntza behar dutela kaleak garbitzeko, jendea aurkitzeko eta abar. Eztabaidatzen hasi zarete. Aira, zaudeten egoera privilegiatua baliatuta lagundu dezakezuela uste duzu. Sustrai ez dagoela eser egiteko erantzun diozu. Telebista so egin pentsatu dut, are zerbait egiteko gu girela kapable. Lanean ari dira bertan zenbait talde, erantzun duzu eta zuetzira alge, ezetza bota duzu deus pentsatu gabe.
Azken aldian nabil nahiko disgustora, pentsazazu lanean sartu naiz globora. Soldata etzaiteltzen 600 eurora, ta elkartasun eskez zatozkit gerora. Lendik lokatza daukat, nik lepotik gora. Piskat kenduko dizut nire behatzekin, tabernara jitea guk dugu atsegin. Telepista piztu da, behitxajak berdin, zerbait egin nahi nuke, eta ez dakit ezin, zuk zer egiten duzu ardura horrekin. Nik badakite zerrez dela betirako, argatik naizari besten begirako. Hori izaten baita denen kalterako, bide hartu nahi duzu Valentziarako, selfie bat egiteko Instagramerako. Bai hori da gazteek dugun esentzia, story bat eman eta ainaiz berezia. Laguntzen dut pixka bat tani bereizia, naizelako zugandik zuk ez sinetxia. Baina hola lasaitzen dut nik kontzientzia. Telesail bat ikusten dut gaur egunean, gerra gertuan eta gerra urrunean. Ta gizarte bat nola doan lurrunean, ni ere urtuko naiz elkartasunean. Euria betik gora egiten dunean. Ainhoa, eta ze garrantzi dute doinuek bertsolaritzaren prosodian? Bueno, la titularritza funtsezkoa, ez? Akotzuei kutsu bat hartzen diegu, beste batzuei beste bat. Gero bertsolariek ere horrekin jokatzen dute, ez, batzuek, eta... Bertsolariek horrekin jokatzen dute, eta hori entrenatu egiten dute edo modu intuitiboan hartzen dituzte erabaki horiek? Batetik esango nuke, baiet, ez? Doinu batek nahi gabe ere eramaten zaituela bere egituran diskurtsoa bera, ez? Atal batzuetan antolatzera, doinuaren egiturari jarraituz, edo esaldiak hasita buka, doinuak, ez? Melodiak markatzen dizun horren arabera, baina, eta hori modu kontzientean edo inkontzientean ere egin daiteke, ez, seguru aski. Batzuek, Maile Lujanbiok esaterako, ez, aipatu izan du berak, bueno, ja estrategia komunikatibo gisa ere, ez, lotu izan dituela, doinuaren egitura eta hitzarena. Eta ero, Alaia Martin bezalako bertsolariek haustura bat bilatzen dute, eta esango nuke hori nahita egina dela, ezta, puntuaren eremua gainditu eta esaldia eta musikak markatzen duen egitura hori, ez, batez etortzea, ez, beraz, bietarik. Doktoretza tesia bukatuta, zein izan dira ikerketaren ondorio nagusiak? Bueno, batetik, igual, hizkuntzari eta hizkuntzaren erritmoari lotuen, euskara silabaldiko hizkuntzatzat hartzen da, edo joera hori duen hizkuntzatzat, eta bertsoetan ere, kantuan ere, hipotesi hori indartzen duten ezaugarriak aurkitzakegu. Bestetik, neurria da, hein handi batean, bertsoen antolakuntza erritmikoa markatzen duena, baina bertsolarien gauzatzea ezin da ulertu
doinuaren eta hizkuntzaren eraginik gabe, ez? Eta bertsolariei zertan lagundu dakioke zure ikerketak? Bueno, bertsolari eta bertsolari ez garen hori ere bai seguraski kontzientzia hartzen, ez? Zenbateko garrantzia izan dezakeen prosodiaren alor horrek, gero ikerketan ere txapelketako bertsoak aztertu dituanez kontuan hartu nahi izan dut epai irizpideetan ritmoari, silabatzeari loturik eta neurriari loturik agertzen ziren zenbait irizpide. Eta horrela atera da lotura interesgarri bat, epai irizpidek eurek ere, agian baldintzatzen dutela bertsolarien euren jarduna ere, ez? Esan daiteke bertsolari bakoitza duela bere kode komunikatiboa, ez? Eta horren bilaketan edo horren gaineko hausnarketan ere lagun letzake. Gai honetarako abiapuntua izango da ipuineko honako esaldia. Pertsonok edertasunera jotzen dugu berez, sortzen dugun guztian. Zenean daramagu. Are urkoa kaltetzeko edota haren gaineko boterea ezartzeko ekoizten ziren objektuen kasuan ere. Eta hortik tiraka, hipotetiko batean kokatuko gara, izan ere, duela tarte bat esan zidan Kurdistanen pare bat aldiz egondako lagun batek, bertako gerlari batek, esan ziola bera ziur zegoela orain fasismoaren gorakadarekin eta joerak berbera izaten jarraitzen bazuen, armak hartuko zituzten lehenengoak izango ginela emakumeak eta queerrak. Orduan, egoera hori nola heldu den asko zehaztu barik hipotesi horretan kokatuko gara, non emakumeek eta queerrek, nire belaunaldiak esango luke moduan Girls and Gays taldeak, zuzendutako gerrilla osatzen ari garen. Eta zuok biok noski haren parte izango zarete. Eta oso garrantzitsua iruditzen zaizue, orain arte bigarren planoan egon den kontu bat erdigunean jartzea eta ematea bere pisua, eta hori dira outfitak, jantziak. Hau da, emakumeen eta queerren gerrilla hori zelan joango da jantzita. Hankak lurrean sendota giharrak lodi, armarik ezin zaigu eskutik erori. Gure gerrilarako gerauko da ongi, Maialen Lujan Bioren orrazkera hori. Albo bat rapatuta, guapa, guape, guapo, pasa montañasik gabe, Andreta neskato, eta ez da guapa gertu nahi genukelako, baizik eta arnasa hartu behar dugulako. Lehen estetikarena gaizki generaman, baina sartu garen ez borrokaren traman. Gure pauso militarrez nola ez eraman, septuma sudurrean ta fusila saman. Septumakin usue kontuz joan zaite, ze kateatu eiten da naizein maite maite. Gorpuzkerarekin irmo joan leike, ta hotxik altxatu gabe inponidu geinke. Gu poesiarako entrenatuago, baina gerrilla ontara egin gendun txango. Geure estetikagatik etzan bai izango,
nik gantxitoak entzen dut trintxeran banago. Trintxeran biok gaude, tiro joez ala, eta ikasiko dugu martxa hartu ala. Lehen ere agintzen zuten oin beolantxe dala, ta zer bakoitza badoa nahi duen bezala. Aroa eta sustrai. Tinderren kuskuseatzen zabiltzaten bi zientzialari zarete, eta zuen artean match egin duzue. Hitz egiten ari zarete eta zuen arteko komunikatzeko modu bakarra hizkera zientifikoa erabiltzea da. Hau da, denbora osoan zabiltzate hizkuntza zientifikoa erabiltzen, piropoak eta guzti. Naiz eta hasieran dena zen arraro, ta ez nuen alakorik espero lehenago. Somatzen zaitut gero eta hurbilago, gure ekuazioan ekiz asko dago. Gure ekuazioan ekiz asko dago. Zure ekuazio ekiseta arau, bertan agertu zara eta esan dut uau. Geratuko algara oso erraza da hau, bat gehi bat bidelako eta bi gehi bilau. Bat gehi bat bidelako eta bi gehi bilau. Bihotza nola ez poztu ta ez asebete, plazera bihurtzean lehen zena neke. Teoria berri bat dago frogatzeke, batzuetan bat gehi bat, bat izan liteke. Batzuetan bat gehi bat, bat izan liteke. Zientzialari guztiek ze aurpegi izu. Bat gehi bat, bat omen da ze tipo mukizu. Dirudienez fisikan abil baitzabilzu, temperatura igotzen primeran dakizu. Temperatura igotzen primeran dakizu. Urteak pasa ditut aroa zure zai, bakardade gorrian ze minta ze garai. Nola enaiz izango hau berotzeko gai, fisika badagota, kimika ere bai. Fisika badagota, kimika ere bai. Bizientzilari gara gu baina alare, zientzia kontuetan justu gaude. Beraz gauzak hasiko ditugu suabe, batu gaitezen baina biderkatu gabe. Batu gaitezen baina
biderkatu gabe. Bistan da biderketa, arrotza zaizuna, baina lehenago zure, ahotik entzuna. Bigei bilau direla, diozu laguna, aldarritzat alduzu polimaitasuna, aldarritzat alduzu polimaitasuna. Gure zenbaki traketsta gure profetan, hobe genuke izan agian poeta. Isil gaitezen hobe gabiltza tarteka, isiltasunak gehiago esaten du eta isiltasunak gehiago esaten du eta. Ainhoa, eta nolakoa da ikerlari baten egunerokoa? Bueno, ahi pentsatzut ikerlarian araberakoa izango dela, eta nik ere, ia 7 urteetan fase diferenteak eduki ditut, ez? Batetik bekaekin, eta prekariedade hortan, egun osoa tesiai bueltaka, eta nahiko kaotikoa, ez? Fase batzuk behintzat gogorra, gero, lortzen duzunean molako errutina bat, ez? Eraikitzea, batzutan liburutegian, bestatzutan hor bertsuak transkribatuta aztertzen, ez? Gora beratxuak, eta gero lanean bigarren hezkuntzan nabil azkeneko 3 urteetan. Eta horrero mena handixeagoa, ez? Uztartu beharra lana eta tesia, baude temporada batzuk ez duzunak, ez? Asko lantzen, eta berriz hartu, eta berriz murgildu, eta utzi, eta, Eta zergatik da garrantzitsua bertsolaritza ikertzea? Uztut, bertsoak oso izaera poliedrikoa duela, ez? Eta alor asko ikutzen dituela, eta bertsoen prosodiari dagokionez behintzat, guk hitz lauz, normalean, zerbait esan nahi dugu, eta horren arabera aukeratzen dugu, ez? Jantzi musikala, nolabait, ez? Entonazioa, osilaba kopurua eraikitzen dugu, daukagun egoeran arabera, baina bertsoetan aldrebes da. Bertsoetan duzu ezurdura metriko bat, aukeratzen duzu doinu bat, eta hor txertatu behar duzu, ez? Hizkuntza euskara, kasu honetan, esan nahi duzun hori, 7, 6, 8, 10, eta orduan zentzu hortan oso interesgarria da, ez? Bertsolariek nola jokatzen duten baldintza lotu horietan, ez? Eta gaina polita da, bertsolari diferenteen eta garai diferenteen azterketak ere egin lezakeen ekarpena, bertsolari guztiek hizkuntza berean eta gutxi gora bera euskara baturantz hurbiltzen den hizkeretan egin arren ez dutelako ezaugarri erritmikoetan bakarrik, eta bestetan zer esanik ez berdin jokatzen, ez? Bertsolaritza ikertzeko oso bertsozala izan behar da? Bueno, hori ez dakit, bakoitzak esan beharko du, nire kasuan behintzat asko lagundu du ulertzen, zenbait gertakari erritmiko ulertzen, oinak, ez? Zergatik nabarmentzen dire, noski ulertzen baduzu bertsoaren sorkuntza prozesua, oinek, ez? Errimadun hitz horiek ze garrantzia duten, ze pixu, edo bukaera, ez? Zenbait bertsolarik askotan nola lastertzen duten tempoa bukaeran, ez? Baldin badakizu aurrena pentsatzen dena dela, ez? Asko lagundu dit. Horrek, bertsozale elkartean, ez? Ikerkuntza taldean egon alizateak, pixka bat ikuspegia zabaldu eta sakondu alizateko interpretazio mailan behintzat. Bertsolaritzari buruzko ikerketa egin duzulako elkartu gara gaur, baina aurretik ze harreman zenuen zuk bertsoarekin? Txiki-txikitatik gure aita ere oso bertsozalea izan da, eta orduan bertsozarrak, eta doinuak, eta rimak, bertsolaien marrazki bizidunak eta presente izan ditute umetatik, gero bertsodalekoak ere bai. Oian Epere edo Iñaki Binaspre begirale izan ziren, ez? Eta geroraia, aita ere bertsozale elkartean ibili izan da, 80ko hamarkadatik. Eta orduan pixka bere eskutik, ez? Esantzian epaile taldean jendea bertuela, berra animatuko nintzen, da, inkontzientzia hortatik, ez? Oso kontzientere izan gabe gaur egongo ikuspegitik, ez? Zertzen hori, non sartzen nahi nintzen, holaxe animatu nintzen. Eta egunerokoan bertsoarekin ze harreman duzu? Gaur egun eta azkeneko urte luzean pixka distantzia ere hartu dut.
bestela bertso eskola, azken urteetan intermitenteago, baina Gasteizko bertso eskola juten naiz, gero Arabako zuzendaritzan ere parte hartzen dut, eta bueno, ikertzen ibili naiz, hemendik aurrera ez dakit ikusiko dugu, baina. Zu Bilboko Alde Zaharrean jaio zinen, eta bertan bizi zen zara zure bizitzako lehen 25 urte hauek, amaitu zenituen ikasketak, eta hasi zitzaizun buruan bueltaka, etxetik joateko ideia, baina prekarioa etzen lanik topatu ez, eta auzoan ordain dezakezun alokairurik, ez da ere, orduan gurasoenean, eta hori, bila. Gaur, lanaldia amaituta, bazoaz tabernatik etxera bueltan, eta bapatean zure kalera heldu zarenean, ertzainaz eta herritarrez beteta topatu duzu. Eta ertzainen parean kokatutakoen oihuak entzutean konturatu zara gertatzen ari denaz. Zure auzokidea etxegabetzen ari dira. Geure irian arrotz garenez aspaldi, zein azkar pasa diren horren beste aldi. Bilbotitan iozko distiratxu handi, baina etxerik ez da guztia erbian bi, baina etxerik ez da guztia erbian bi. Makurratera zaizkit bihotz eta buru, tabernan ardotxoa eta zeapuru. Zeiritan nagoen ez nago seguru, zaindu dugun auzoak botako gaitugu. Zaindu dugun auzoak botako gaitugu. Hain iruditzen zaigu auta malgarria, etxea ez da porlana dirua harria. Progresoak badu hau ona ekarrian, naio Bilbo zatarra ta bizigarrian. Naio Bilbo zatarra ta bizigarrian. Final aurrekoetara iritsi da 32. bertsolari gazteen BBK sariketea. 3 kanporaketa jokatu ondotik, 2 final aurreko eta finala jokatuko dira datozen asteetan. Taldeka eta 2 multzotan jokatzen da BBK sariketa. 18 urtera artekoak batetik eta 25 urtera artekoak bestetik. Saio bakoitzean puntu gehien batzen dituen multzo bakoitzeko taldeak egiten du aurrera. Lehenengo final aurrekoa azaroaren 18an izango da Gernika Lumon, eta bigarrena azaroaren 20an Mungian. Finala berriz, abenduaren 5ean jokatuko da Zornotzan. Saioak publiko orokorrari zuzenduta daude eta doan dira. Ainhoa, epailaritzen zarela ere kontatu diguzu, nolakoa da epaile izatea? Bueno, zaila maiz. Akordatzen naiz 2017an Arabako bertsolari txapelketan, izan nintzela lehenengo aldiz epaile.
Eta hor izan nintzela benetan, ez, kontziente ze ardura den, zer dakarren, jendea ere etortzen zaizu oiritzi eskean, oiritzia ematera, o valorazio eske, o kargu hartzea, ez, eta hori dena kudeatzea, norbere zalantzak, ez, ziurtasun falta hori, baina, era berean taldean egiten den, ez, lanketa bada, alor asko, ez, alor askoen inguruan gogoeta, ez. Eta gogoratzen duzu ze saio izan zen epaitu zenuen lehenengoa? Ba, lehena, ez. Ez, gogoan dut, nolabait 2013an hurbildu nintzen pixkat epaile taldera, eta hor formakuntzak, eta nireak puntuatu ez arren pixkat lanketa egiten astera. Eta gogoan dut Arabar Errioxara jo nintzela lehenengo saioa, ni ere epaimaikideen ondoan, nire kuadernotxoarekin horre oinak eta bestelako apuntetxoak egin eta puntuatzen aste hori dute gogoan, bigarren pixu bat nola zen, areto ez oso handia ere, egurrezkoa. Eta epaile bezala, prosodiari erreparatzen zaio? Bai, eta hor, esango nuke, kontziente izan gabe ere prosodiak eragina duela, gure bertsoa haute emateko moduan, orduan, modu batera o bestera nik uste beti, duela eragina epai horretan, gainera irizpietan ere jasoa dago, bai doinua, bai neurria, kantaerari dagozkion zenbait nozio ere bai, ez da asko sakontzen, hori ere hala da, baina bai. Eta nik bereziki egia da, igual ikerketa egin dudan etiketa, bereziki erreparatzen dio dela doinuaren egitura diskurtsoarenarekin nola uztartzen den, edo bertsolari batzuek egiten dute word painting edo hitzak margotzea deitzen dena, hau da, azkarrago, esan eta azkarrago kantatzea hori. Eta orain, ikerketa bukatuta, zer? Ba, orain, uste dut behar duela lasaitu, pixka bat patxadaz, barneratu bizi izan dako guztia eta pasatako guztia, ze oraindik ere iaia oporrak hartu gabe nabil, eta erabaki zer, nondik nora, pixkat fase berri bat, hola bizi dut gogotxu nabil, eta ez dakit oraindik erabaki askorik hartu gabe. Ainhoa Aizpurua, eskerrik asko, hitzetik hortzeran, hain ongi azaltzeagatik, hain ikerketa martola. Eskerrik asko zuei. Gaurko programa bukatzeko, Xabat Galletebeitiaren itinerantzian bertso sorta izango dugu. Beti bezala, Maneix Pagola musikariak lagundurik. Gozatu! Kontsultara joan zara, zure zaintatolez, guztiak leporaino kolesterolez. Zuzendu zatzaizkio, noski espainolez, berak kaixo imanol naiz egin dizu olez. Humiltasun noblez, lotxa dosi doblez, zoaz betiko lez. Parazetamolez, denak dira berdinak baina imanolez. Denak dira berdinak baina imanolez. Begira gurutzeta edo txagorritxu, alere jarraituko bazenu itxu. Imanolek badauzka nahi aina zerbitzu, zure konfiantzazko mediku intxixu. Tentsio zein pixu gehiagiren izu, bazara abisu, eman da jakizu, kontsulta pribatua pasako dizu. Kontsulta pribatua pasako dizu.
Korapiloa daukazu estetan, hartatu zaitzatela ordu estretan. Gehiegi inbertitu zen COVID testetan, aurrezteko itxi behar zentroak festetan. Greban protestetan, batzuk taldesketan, naiz auzi esketan, bildu hainbestetan, kudeaketa ona da inkestetan, kudeaketa ona da inkestetan. Bada espada aurrik ez dagizula jaio, behin bihurtzerakoan guraso jaio. Zure herri politean bere kaitakaio, pediatrarik ez dago, baina zeharraio. Birusen garraio, zenbat ez dulsaio, dalsidun bataio, bate manta aio, aurrak gogorrak dira pasako zaio, aurrak gogorrak dira pasako zaio. Osasun arreta larrialdi uzi, ta beste zenbait arlo erdi biluzi. Aspaldian jarri da kontua itxusi, begi bistara ezin baduzu ikusi. Kexa horri gutxi batzuk erakutsi, zuk minari eutxi, dakitenei utzi, begiak 10.000 ure zigurtzi, begiak 10.000 ure zigurtzi. Dena dago koloka itinerantzian, asegururik ez da segurantzian. Istripu bat gertatuz, gero distantzian, laster zauderi etxe baten estantzian, ez jausi antxian, azken instantzian, ezin erantzian, zoazil jantzian, medikurik gabeko ambulantzian, medikurik gabeko ambulantzian.